Mikel Ansotegi, Erraldeko lehendakaria, gaur batzar bat izan duzue, Bizkaiko herridanak gonbidatu eta egon dira, eta nahiko baikor ikusi zaitugu batzar honen amaieran. Bai, egize da, oso erantzun hona euki dauela batzarrak, 16 herri desberdinetako ordezkarizek etorri direla, eta gure balorazioa oso positibo da. Ze herritako alkateak etorri dira edo ordezkariak? Ba, bueno, etorri dire herri oso desberdin, batzuk ganadoskoko herriak, beste batzuk kontsumitzaile gehiago herriak, eta bueno, ba, etorri di esate baterako, ba, Ondarru, Lekeitio, Igorre, Iurreta, Zaldibar, Ubide, Gizaburu, Ajangiz, Berritxu, Lemona, Ea, Arrankudiaga, Busturi, Elantxobe, Markina eta Etxabarreko ordezkariak. Orduan ikusten da, ba, era desberdinetako herri asko, eskualde desberdinetako herri asko, eta horregatik ba, oso posigaz, euren erantzunegaz. Bueno, iltegi berreko obrak, obraren finantziazioa bilatzerako orduan, oinarrietako bat, udaletxeak erraldeko proiektura batzea da, erakartzea da. Bideo hori zelan dago? Erakutsi dute herri batzuk batzeko konpromisoa, aldeko jarrera, zelan dago egoera hori? Bueno, gure asmoa apur bat izan da, herri zeri asaltzia, erralde zer dan, zelan erralde zerbitzu bat emoten dagoen Bizkai jardan ontzako, batetik hori. Gero bestetik, gaur egun, dekegun arazoa, Osasun Departamentoa azberto ninsitu asaltzi zein dan, eta bueno, guk pentsatzen dugun zelan konpontuan lan, eta hirugarrena ba, proiektu barri horren azalpena izan da, ez da. Egiz eda, herri batzu da usela, ba, ja, sartzeko berreste gongo litzakezenak, beste batzuk laster sartzeko asmugaz, baina ondino ez, eta beste batzuk ba, ondino euren udaletan hausnartu eta astertu bidauenak, ez da. Baina, bueno, dana dala esan bida, gure asmu elitzak ele izango errezek sartzen bandan banan juti, ez da. Gure asmu da Eusko Jaurlaritzaz dekegun 140 horregaz, eta, ba, bueno, ero hortik kanpo, foru aldun dizegaz apur bat ia sozera alba dugu lortu, eta gero bestetik herri zen talde hori, ezta? Ze gure asmu ez da herri zebana mandan sartzi. Gure asmu da herri talde, herri zekin talde bat osatu, finantziazio hori lortu aldan talde bat osatu, eta dana lortu tedek egunen talde modun sartzia. Ez dugun nahi da, inzertidun honetan herri zek bandan banan sartzerik.